Kerman dantzari. Kaixo, hemen egiten dituzue dantza ikastaroak, ezta? Bai. Ah, eske, ate hori eta ondokoa berdinak dira eta lehen nahastu egin naiz. Zuk deitu zenuen atzo, ezta? Bai, ni atzoko berdina naiz. Aurreskua dantzatu nahi dut. Ze, aurten nire lagun bat ezkonduko da, bueno, Mikel Pablo, Mikel Pablo ezkontzen da. Eta orduan nik nahi diot aurreskua dantzatu. Bueno, txikitatik ezagutzen dut, ikasi dugu gela berdinean. Eskola berdinean. Eta oso ezkontza berezia da. Ze, 10 urte daramatza neska berdinarekin. Eta inoiz dantzatu al duzu? Bai, hirutan saiatu naiz aurreskua ikasten. 3 aldiz ikastaro berdina egin dut. Aizu, eta 3 aldiz gauza berdina gertatu zait. Orkatila bihurritu nuen, eta medikuak esan zidan zela, zaintiratua. Kontuz ibili, bera eta berdina izen ondokoekin. Ikasgela bera esaten dugunean, bakarraz ari gara. Ikasgela berean ikasi dugu. Ikasgela berdina esaten badugu ordea, bat baino gehiagoz ari gara. Ikasgela hauek berdinak dira. Lehenengo eta behin, oinetako horiek kendu, ze bestela ezingo dugu zer egin. Ah, oinetakoak, bale, oso ondo. Zapatak kenduta eta galtzerdiak bistan. Bueno, eta Mikel Pablo ezkonduko zaigula. Bueno, faltan botako dut. Ze, harreman oso estua daukagu. Bai, baina has gaitezen, eh? Bale, bale. Lehenengo eta behin, hasierako posizioa jarriko dugu, beraz, oin ezkerra, eskuinaren aurretik. Ah, bai, oso ondo. Belaunak zuzen, aurrera begiratu mesedez, eskuak ere pixkat zabaldu. Faltan botako dut zure laguntza. Ezkontza egunean. Ba, lasai, oso erraza da ikusko duzu. Bai. Bueno, hortxe, prest gaude. Eta zuri gustatzen zaizu aurreskua bakarrik dantzatzea? Bai. Bai, Zergatik, eske galdetzen didazu? Nik hemen neska katxarro batzuk botatzen ditut faltan. Kontuz ibili faltan bota esapidearekin, ez baita aukerarik egokiena. Norbaiten hutsunea sumatu edota norbaiten falta nabaritu esango dugu haren ordez. Ordu bete daramagu pausu berbera egiten. Nik ja ezin dut gehiago, eh? Ai. Motel, dantzan ikasteko ez dago beste bideik, eh? Egin eta egin, ez dago besteik. Irakasle gogorra zara, eh? Zure eskolen falta ez dut sumatuko. Seguru azkenean gustora arituko zerala eta gero bueltatu nahiko duzu fandango arina-arina eta beste gauza pila bat ikastea. Bai, zera, hori oso arraroa izango litzateke, eh? Bueno, gauza arraroagoak ikusi dira, adibidez, Mikel Pablo ezkontzea. Ai, nabarituko dut haren hutsunea, eh? Ze harreman oso estua daukat Mikel Pablorekin, bai. Zuk uste duzu, harreman berbera izaten jarraituko dugula? Bai, noski, lagunak betirako dira. Bai, betirako, bueno, hori esaten duzu Mikel Pablo ez duzulako ezagutzen, bestela ez zenuke gauza bera esango. Bueno, goazen, venga. Jon Maia dantzariarekin gaur Kermanek ikasi du ez dela gauza bera, berdina eta bera. Beraz, kontuz ibili berdina eta bera izen ondoekin. Ez baita gauza bera esatea ikasgela hauek berdinak dira, alegia ikasgela bat baino gehiago, edo ikasgela berean ikasi dugu ikasgela bakarra kasu hortan. Horrez gain, norbaiten hutsunea nabaritu edo zerbaiten falta sumatu esaten dugu euskaraz. Eta beraz, baztertu egingo ditugu, faltan botako zaitut bezalako esaldiak. Eta zuek, Kermanek bezala egin dezakezue euskaraz hitz egiteko. Gauza bera, alegia, honekin edo harekin, baina egin.